Ba, gaude oiakarizketan eta gaude benten onduan, justo hemen daude bi txabola, bi borda, eta borda horien atzekaldean gaude, ba, genekilako edo intera, bueno, informatu zirelako, bertan hobiak egon zitezkela, eta ala izan da, hobia daude benetan, bai. Bueno, berez, Fernando Mikelarenak irakurri zuen, Maria Morbegi izanek idatzitako artikulu bat, nun lekuko bati jasotzen zion testigantza, eta bera kontatzen zuen hemen, atzekaldean, hobi batzuk zeudela. Eta hortikan tira inez, bereek egin dute txostena, eta bereien txostenaren bitartez, honea etorri gira. Bueno, bereie jakin zuten hemen zegoela, idazkari batek esan zielako, no, epaile batek esan zielako, eta orduan etorri zirenean bertara, bertako hartzaileak, emakumezko batek, esan zien, ez begiratu hemen, hemen dauzkazuelako zegoenak. Eta tera egin zituzten, bereiek esan bezala, eta araman egin zituzten, hobi batu dana ustu egin zuten, eta gero beste toki batetik beste bi gorpu atera zituzten. Ba, berez, momentu honetan, horrek distorsioa sortarazten digu, porque ez ditugu hobiak topatzen zeuden bezala, ja mobitua daude, eta segurazki naiz da informazio gutxi izan, informazio gutxi hori orain alrebestua dago. Horan, agian, bereiek ez zituzten eraman zartagudakoak, ez dakigu. Ezin dugu momentuz jakin, eta espe, bueno, gure hipotezia baiez, baiez eraman zituztuela beraienak uste zirenak. Baina begiratu behar dugu, aber hemen zer aurkitzen dugun, eta horren araberan ikusiko dugu aber zeintzuk izan daitezke bertan daudenak. Aurkitu dugu bi baten, 9 personen zerrudurak, 9 persona horien gandik bi dira gazteak, 20 urte berakoak, orduan horrek pista bat ematen dugu. Gero beste hobi baten topatu ditugu behintzat agerian daude eskinetan 5 personen zurrak, eta erdian esan bezala ustuta dago, erdian kendu egin zituztelako zartagudakoak ez zuzen ere, ba eraman zituzten bi horiek. Eta gero agerian daude beste bi uste dugu banaka daudela, baina hori ere begiratzeko daukagu. Hala uste dugu, porque berez Jimeno Juriok bere momentuan egin zuen krokiz bat. Krokiz horretan agertzen dira hobi ezberdinak. Agertzen dira hemen inguruan banakakoak, batzuk handiagoak, beste batzuk hor, eta atzekaldean beste batzuk. Orduan ikusi behar dugu krokiz horrekin badatorren ala ez aurkitzen duguna, eta aurkitzen dugun hori, aber nola, bueno, nola egokitzen dugun falta zaizkigun talde guztieta. Gehien erabiletako leku horietako bat, baina noski besteak aurretik ustuta daudelako. Hemen aurkitu dugu oraindik ustu gabe zegoen bat. Baina beste halako izan dira Nafarroan gehiago.